Kaixo guztioi, ongi etorri gure bideora. Gu Aitor, Gartzen eta Iñaki gara. Eta gaur gai oso garrantzitsu bati buruz hitz egingo dugu. Gatazka indibidualak eta kolektiboak elkarrizketen bidez ebazteari buruz. Bideo hau LH hirugarren mailako ikasleentzat doa. Eta gure bideoa Creative Commons by SA lizentziarekin partekatuko dugu. Prest? Zer da gatazka? Eta ze gatazka mota daude? Lehenengoa, gatazka, desadostasun edo arazo bat pertsonen artean. Bigarrenik, gatazka indibiduala. Bi pertsonen arteko gatazka da. Orain gatazka baten adibide bat ikusiko dugu. Arazoa konpontzeko hiru urrats hauek jarraituko ditugu. Bale? Lasaitu eta arnasa hartu. Entzun. Eta adostu, hori da. Zer behar dugu gatazka bat konpontzeko? Arazoak edo liskarrak hitzen bidez konpondu ahal izateko konpetentzia soziala ezinbestekoa da. Eta horretarako asertiboak izan behar gara. Baina, zer da asertibitatea? Asertibitatea hitzak tonu egoki edo zuzen batean erabiltzean datza, zure sentimenduak adieraziz besteenak zapaldu gabe. Gatazka bi pertsonen arteko kontua da. Azkenean, gatazka bat ez da gertatzen bi pertsonek ez badute nahi. Orduan, hobe da beti pentsatzea gatazka batetik ez dugula irabazirik aterako. Izan ere, gatazka bat konpontzea oso erraza da. Autonomia pixka bat jartzea da, buru pixka bat erabiltzea. Gatazka bat konpontzea pizza bat jatea bezain erraza da. Eta ez baldin bada holako erraza, laguntza eskatu. Azkenik, mezu nagusi honekin geratu. Elkarrizketa da gatazka guztiak konpontzeko tresna. Bueno, eta ja denbora amaitu zaigu, baina lasai, hurrengo klasean ikusiko gara. Agur!